tardes. Hola. Bastión. Gaietaziko gara, bai, baina gauz? Bai. Arazten da hori, eskerrik asko hona etortzearen, bai? Hasiko gara, gai horrenagaz, lehenengo puntua. 2023ko irailaren 13ko, eta hori hemen daukoa? Bale, hori zena. Bale, hori hurrengoko baterako itziko dugu, Oiko zoko bilkuren aktak onartzea. Bai, irakurri dozuek? Bale. Hankatetza dekretuen kontu ematea. Ondo dana? Bai. Asmoa da, eskatutea batzuk ikusteko zeintzuk direzen. Baina, igual, batzuk bidearen... Bale. Ederto, hirugarrena. Aurrekontuaren hirugarren hiruhilabetearen exekuzio egoera. Baina, belara zilatzuen dokumentazioa, irakurriko dugu bakarrik honen zifra botoluak. Sarrera aurrekontuari dagokionez, minus 2.000, 160.925,76 euro. Eta gastu aurrekontua, 2.000,907.950,02. Bai, meko aldea, eta besteagaz, 48.905,37 euro. Bai? Bai. Obra kontratua berribigarren fasea prezioak berrikusteko prozedura. Bai. Bueno, nik esanduko dut, gogoratzen bazarete, dela aurreko osoko bilkuran, iraileko osoko bilkuran onartu zen hasiera ematea prozedura hori, arraibiko fasearen, eta hori bukatuta alegazio fase bat zegoen, enpresari bidali zitzaio idazkia, enpresak ados dago, ez alegazioak esan du onartuz, eta orduan bukatzeko, eslaitu eman barko digoi ordeinketa hori azkeneko likidazio egiteko enpresarekin, eta hori izango ditzateko bukatzeko resoluzioa. Eta hau bai, nagokigu bozkatzea. Bai, aldeko bozka? Bai. Bale, bosgarren puntua, barne informazioa sistema eratzea. Otsailaren 20ko 2/2023 legea betez. Hemen hilara zilatzu bai boeko, bai, txostentzue eta beste bi euskarazko erderazko txostentzuak bertakoak, eta Elenak aurkeztu duzku laburpen txikitzuek. 2023ko martxotik 2/2023 legea ezarri da. Araba ustei eta ustelkeriaren aurkako borrokari buruzko informazioa ematen duten pertsonak babesteari buruzko. Bai, honetaz datza hau txostena. Lege honen helburua da, errepresalien aurrean babes egokia ematea gure erakunden ustezko araba usten berri ematen duten pertsonak. Horregaitik, sektore publikoa osatzen duten erakunde guztia behartuta egongo dira barne informazio sistema bat izatera, lege honetan aurreikusitako baldintzetan. Gure kasuan eta udaltziki gehienetan bezala, Bizkaitikekin ezarriko dugu, abenduaren 1 baino arinago. Hark emango baitigu beharrezko tresna gure udalean egon daitezken arau hausten komunikazioa kudeatu ahal izateko. Barne informazio sistema horrek kudeaketako arduradun bat izan behar dago. Udal honetan idazkaritza kontuhartzailetza lanpostua betetze dagoena. Eta laguntzaile pertsona gisa, Elena Galindo funtzionarioa egongo da, bion artean egingo dauri. Pertsona fisiko orok informatzaile babesteko agintaritza autonomikoari jakinarazia izango dio, zuzenean edo udalaren barne kanalaren bidez. Agintaritza hori Eusko Jaurlaritzako gobernantza publiko eta autogobernu sailaren menpe dago eta duela gutxi sortu da. Komunikazioak barne kanal horretan idatziz nahi ahoz aurkeztu ahal izango dire, eta ahozko komunikazioak eta aurrez aurre bilerak dokumentatu egin beharko dira. Lehenengo informatzailearen aldez aurreko adostasunarekin elkarrizketa grabatuz edo transkripzio osoa eta zehatza eginez. Prozedurari buruzko informazio guztia, inprimakiak barne, eskoragarri egongo direz Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioaren egoitza elektronikoan. irubebikoitza.euskadi.eus, bai, eta udalaren webgunean bebai, irubebikoitza.lemoa.eus.
bai? Honen inguruan, zalantzaren batero, ez? Bai, bozkatuko dugu, aldeko botoak. Eder. Hemen seigarren puntu bat bai, txertatuko dugu, eta da adibideatzu gaur izan dakoa. Eukeni, bai? Bueno, hau da. 2023 apirilaren 26an, Lemoako udaleko alkateak eta Eskaritza kontu hartzaileak txosten bat sinatu zuten Lemoako udaleko bideak garbitzeko eta berdegunean mantentzeko zerbitzua kontratatzeko baliabide nahikorik ez egoela adierazita. Gero ikusite, kontratazio maila osatu zen 2023ko urriaren 28an, eta han, onartu zana ezin zen erreferentziazko kontratua Servicios Urbanos de Limpieza y Acondicionamiento SL-ri adjudikatzea. Bai, eta zenbatekoa, 227.000 bederatzireun eta 58 euro. Gehi 57.000 eta bederatzi euro eta 8 zentimo bezari dagozkionak. Aintzat hartu dire, zenondako epea, marreguneko epe horretan, beharrezkoa zen dokumentazioa aurkezteko, holan eginda, beraz, hemen gaurre proposatzen dugunena, lehenengo erreferentziazko kontratua, Servicios Urbanos de Limpieza y Acondicionamiento SL-ri adjudikatzea, lehen aipatutako kantidade horregatik, bigarrena, ebazpen hau prozedurako interesdunei jakinaraztea, errekurtsoak eskainiz, eta hirugarrena, dagokion kontratua sinatzea enpresagaz. Bai, hau importante ezin da gaur sartzea, holan aditzen dugu epea eta gaur datuza, atxo eta bagarez gauzea ondo bai ditzozu, da, boskatzen dugu, bai? Aldeko boskat? Bai, badan. A ber, eskairak eta itaunak. Hemen pendiente dekogu, pasaran esoiko plenoan egindako galderei erantzunak emotea. Bai, hori baino harineo, ohartzo bat, eta da komentatzea web horien badau, baina hemen beha aipatzea gure dugu, egonkortzeko hautaketa prozesua, bai, gaur bertan zabaldu dela. Bitik, 29 arte egongo da zabalik, izena emoteko, eta hor gogoratzen dugunez, hiru peoi bat arduradun eta arkitekto tekniko baten plazak finkatzeko edo finkatu edo egonkortu egingo direz, prozesu honetan. Bai, dokumentazio guztiak horien dau, eta baten batek interesera bate prozesuak gehiago egin adagoen horren arduradaz, eta bera lagunduko dozku zuriatzen. Vale, eta gero, galderei erantzuteko. Bueno, hemen ez da saioa, ez da. Bueno, vale, baina berak egindako galderak, ondo gade ditzuzuen, azalduko direz hemen, bai? Ados? Vale. Bueno, galderei erantzuteko, enplegu publikoko edozein deialdik berekin dakartzen aldez aurreko urratze batzuk egin behar direz. Horregatik urratz horien zeintzu direzen azalduko duguz, nez eta galderetan jasota egon, bai, apurtzu eta argiago gelditu daiten informazio guzti. Lehenik eta behin, prozesu honetatik ez detan bagara, horre gure dugu esan, beste prozesu bat hasi behar dara. Bai, honako urratz hauek jarraituz. Bai, lanpostu hori hautatzeko oinarriak onartuta ez badagoz, egonda badauz ez da barazurik, ez badagoz, Lemoak urrearrei buruz hausnarketa egin beharko litzateke, eta ondoren lanpostuaren deialdia egiteko oinarri batzuk adostu, eta oinarri horiek onartuta deialdia egin ahal izango zen. Gero, segurtasuna koordinatzeko zuzendaritzarekin harremanetan jarriko ginateke, jarraitu beharreko urratzen berri eman, eta akademian dauden zalantzak izabidetu ditzaten. Akademiak 2024ko onartuta izango lukeen programazioaren arabera, hautaketa bizkortuko lukeen baterako prozesu baten sartzea baloratuko litzateke.
eta hautak eta berme guztiekin egingo litzateke. Bestela, jakin dakegunez, prozeso propio bat egiteko aukera dago. Bai? Prozeso bateratu baten, horre gure dabezan, gure konture egitea gure prozedura guztiek. Bai? Udalasko langile hautaketaren arloan dituzten esperientziak ikusita, bata edo bestea, posible zingo ziren, baina prozesu bateratu baten joateak, zati hori guztia eginda edukitzea bideratuko dute, eta prozesua bizkortuko litzateke. Gero oinarriak onartu eta prozesua akademiaren esku utziko da, edo prozesu propio egingo da erabaki ondoren, parte hartuko duten pertsonen baldintza, lanpostu mota, hori izan adera bat, bai? Ze pertsona aurkeztuak ziren, ze baldintzak betera ziren, prozesu horretan parte hartzeko. Parte hartuko duten pertsonen baldintzak, lanpostu mota horietarako indarrean dagoen legediak ezarritakoak izango dira. Eta ez dira, ondarrukoak aurrera eramat nahi duen prozesuak eskatu dituenetatik desberdinak. Hau da, LPSek berak adierazitako. Gogoratzearen, plaza kopurua bat, kidegoa udaltzaingoaren zerbitzua, mota funtzionarioa, eskala administrazio berezia, azpi eskala zerbitzu berezia, taldea zebat, lanpostu mailako osagarria 14, berariazko osagarria 14.902,82 euro, hizkuntza eskakizuna 2, gida baimena 2, baldintzak txandakatzea. Jakingo duzuenez, LPSek berak jasotzen ez dituen eskakizun edo eskakizun berezi batzuk ezin dira jarri. Gero jakina, deialdia abiarazita, izen emotekopeak ohikoak izango lirateke. Inoiz ez hitzartutako ez bestelakoa. Eta izen ematea deialdian bertan zehaztuko litzateke. Deialdi bateratua batean bada, akademiak adierazi ohi duen formen bidez. Elektronikoki edo aurrez aurre erregistroetan. Eta deialdia propio egiten bada, Lemoako udaleko erregistroan, edo haren egoitza elektronikoan. Ez dago beste edozein prozesuari erantzitako zailtasunik, eta ondarrokoak ez zuen ezer desberdinenik aipatzen honen inguruan, bai? Gero, azterketei, bale? Beste galdera bat azterketan ezin zen. Azterketak egiteari dagokionez, batera egiten badirez, non? Seguramente beken izango lirateke, beste hainbet deialdi publiko desberdinekaz pasetan dago dure. Eta berezkoak balitz, Lemoako udalak zehaztutako leku propioan. Deialdi propio eginez gero, eunaka lagunek etorri aldirez eta hori kudeaketa gatzagoa izango da. Horien gainean azterketak egiteko lekoa, proben zaintza, proben kodetza, hau da, zuzenketa anonimoa egitekoa, zaintza katea bermatzea eta horretarako ez gaude prestatuta Lemoan. Eta udaltzaingoarentzako horrelako prozesuen eskaria ikusita, arrisku larria egongo dela horrelako prozesu baten sartzea. Hori da, guk ikusten dira. Bai? Gero, azterketak egiteari dagokionez. Gogorazi nahi dugu, hau, bezalako administrazio bereziko lanpostu bat hautatzeko prozesuan, bertako galderek ez dutela inoiz hautagairik onena zehaztu. Eta hori komentatzen dugu, kale izendegi batetik edo udal honek udaltzaingoaren zerbitzua zaintzeko onartuta dituen ordenantzetatik harago, jokoan kompetentzia ugari sartzen bat dira. Eta ezin duguz aiztu. Berdintasuna, giza eskubideak, hau direz, holako pertsonak euki behar dut izan lan hau aurrera eramango dugu pertsona batek euki behar dauzen kompetentziak, bai? Berdintasuna, giza eskubideak, herritarren gana arreta, gaitasun bereziak dituzten pertsonekin esku hartzea, trafikoko polizia, zigor arloko polizia, joko eta ikuskizunen arloko polizia administratiboa, ingurumeneko polizia, desagertutako pertsonak bilatzeko polizia asistentziala, laneko eta etxeko istripuetako jardueketak, bide publikoetak gertatzen direnak, hondamendiak, uholdeak, bai, eta jenten beren burua babesteko eta pertsona oldarkorrak tratatzeko eta kontrolatzeko eskuratzen direnak ere eta abar luze bat. Horri gehitu behar zaio, praktiketako urte horretan, eragileek udalerriaren eta bere pertsonen ezagutze zabala eskuratuko dutela. Agian ez dakigu, baina oinarrizko ikastaroak berak lan ebaluagarri bat egitea eskatzen dau. Udalerriaren berezitasun guztiak islatuz. Kale izendegiak, interesguneak, bideak, mendiak, ibaiak eta abar luze bat.
udalerri bateko kale izendegiari buruzko galdera sorta bat egitea, Lemoarako pertsonarik egokiena hautatzeko bermea dela pentsatu nire ustez, hautaketa prozesutik oso urrun egotea da, bai eta polizia zerbitzutarako be bai. Bale, gero galderak. Dana gabizela azterketak nork egin, ez da? Azterketa teorikoan, idatzi, galderak nork egin. Bueno, galderei eta hori egiteari dagokionez, ezin dutzuta erantzun, ezin da erantzun. Ondo dakiogunez, tribunalak berak du horren edukia zehazteko ahalmena, osatuta dagoenean. Galdera horrek nik erantzutea nahi izan nez gero, susmagarria litzateke Lemoak ez duela prozesuaren gardentasuna babestuko, baina batez ere epaimahaiaren inpartzialtasuna eta prozesua egiteko duen ahalmena eta zehazki merezimendu gaitasun eta berdintasun printzipioi jarraituz gehienezko puntuazioa lortu duen inor hautatu nahi izatea. Prozesua bateratua bada, Ondarroako prozesuan bezala, tribunalak izango litzateke formulatuko lukena. Bide batez, eta jakingo duzuenez, ordezkaritza handi egoten da akademiaz gain, eta gainera horien zaintzakatea bermatuko litzateke. Inprimaketa prozesuaren zaintza eta gainerako berme guztiak. Gero, bebai aipatu gogoratu, arkautera joaten denak ez dekola zehazten gabetasunik. Udaltzaina izateko arkautera joaten denak lehiaketa posizioen fasea gainditu ondoren, zerbitzua zein udalerritan eman nahi nuken aukeratzen dau. Aukera hori bere lehentasunaren arabera egiten da, eta Lemoa izango du gure herrian zerbitzuak eman nahi dituzten pertsonek hautatutako lehen udalerria. Ondoren, lehentasun ordenaren arabera, hautagai bakoitzak erregistratuako lehentasunaren arabera esleituko dira plaza. Eta inoiz ez da hautatuko Lemoa aukeratu ez duen pertsona bat Lemoara etortzeko. Bai, ez bada bere lehentasunen artean Lemoa eskatuta ez badeko. Ez da Ondarroarekin planteatzen den oso diferente, ez da gurrun. Kasu honetan, pertsona batek Lemoa bakarrik lan egin gure badau, ala aukeratuko dau. Beste batzutan gure badau eta Lemoa bebai, aukera izango dau Lemoara etortzeko, baina ez badau aukeratzen Lemoa, ez da inoz etorriko. Naiz eta hautagai libera geratu, soberan, Lemoa ez badau inork aukeratzen, ez da etorriko Lemoara. Baldintza, ezinbesteko baldintza da Lemoara etortzeko Lemoa aukeratua izatea. Akurtzu beto lanaz, gero izaten zan ez proba fizikoak kauten, berdintasun kontuen, bai? Hemen, asko lusatu algara, ez da helburua asko lusatzea, baina hemen dago emakumeak oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko sustapen plana, 2026koa, eta hau oso interesgarri da irakurtzeko, honen inguruen hainbet zehaztapen datozelako. Eta hauze, hemen aipatzen zan berdintasun teknikari bat, hauze gaian adituek egindako lan bat da. Segurtasun zaileko berdintasun unitateak eta polizia eta larrialditako Euskal Akademiak zuzenduta eta koordinatuta egon da. Eta horre egun horrialdeko txosten bat da. Eta hori frogak badakigu ze baremo desberdinak dauzela, frogak egiteko ezagentzia maila beti txikiagoa dela, eta badauz hortik tokatu dugu bebai, nor salatu dauen, horren kontra joan da, baina epaiak arrazoia mondotzon eta horren adierazita dau. Eta ez dakite zalantzaren bat egiten da, dana zaguta dagoen. Guk gure zalantzak adierako gauz. Horrek saioari bidarik dut zuen? Bai, idatziz, bai. Eta ez da netorre, idatziz, bai. Gauza pare bat, bakarrik izateko, azkar barratu edo. Perfilean, inozo gutxi gura beran, berdin izango da. Eskatan duen perfila, zer hori, eta hori, inozo. Eta gauza asko, ondarru, esango, ondarruko
bide horretan bardina izango da, edo ikusten dugu izalikela. Orduan ez dakigu zergaitik egiten da beste bat. Beste esku batzutan izten dalako prozesu guztia. Hori nik ikuste dut hori. Gero dinozu, eskaera, demoara etorriko da, eskatuten dauenak, baina nor izango da eskatuten dauenak, igual azkenengoa. Eta zein bat izango dira. Orduan, hori da gozea. Guk egiten badugu, argundagun, jentea joango da, jakitun, demoara aldada joan, eta igual eskatuko dago edo, baina egongo da, eta horra joango da, baina nok eskatuko da, lehenengokoak eskatuko da hori, soldata honak, leku honak, etc. Eta honak horreko da, nori jakin. Eta horrelakoak, lehen gurean bezan ginduen, gure ustez da, hori daudetzen modeloa da, eta hor dago lekua. Gure aldetik horrela ikusten du, baina, zundaz. Oin, argi badeko zuen, lehenean gauza asko dirudienez, ez ziren egon argi badeko zuen, baina gure aldetik ikusten dugu, beste izalekela asko zerriagoa, zuzenagoa, jentea etorriko dena beste era batera, herrikoiak, zerbitzua, lehen esan dagoa. Horregongo dugun akta batean, eta berdin izatea, berdin berezik. Eta kepak egindako galderari be, aipatu zen duen bitartekaritza, ez? Bai, edo ia horretan sozetan dabilen udaletxea ze hori entzuten da, duzuan. Bale, ez, hemen aipatu behar ezetzen dugu, orta osoan aspalditik datorren, esaten arazoa egoera, eta hori nio, hemen deko guen ez da, gaur egun be, bertan dagoena. Ia hemendik doan sok esan dako galdera. Bai edo ez, bakarrik, baneuen, nire galdera zan de bai edo ez. Ez que ez dugu lertzen bitartekaritza zentzuan. Hemen egondan udalak eta zementeran arteko segurtasun kontuak egon direz. Udala jakinaren gainean. Ez, nire galdera zan hortik, nire galdera zan bertan bizigan jenteak eta usoko jenteak esan dozte dauzela zurrumurruek udaletxa da bilela intermediario moduen entre bertako jentea eta Cementos Lemona enpresea topetako soluzio bat bertan bizidan jenteari. Bai edo ez, hori izan nire galdera. Bale. Ez, a ber, badakigu zelan dagoen orko egoera, zementera bera da jabea eta hor gabilbena bere horreri irtenbide bat topetako. Hori ja berari dagokio. Zer bazetan da, hor dauzen biztanle guztiak lemoaztarrak direzela. Bai, orduan, gure dagokiogun arloetan, bai gabiz, laguntan eta elkarlanean euregaz. Segurtasun kontuak egon direzenean, udaltzaingoa eta ertzainak bideratu dauz, eta gu jakinaren gainean egon da, ondoan egon gara. Eta gero hor gabizena mediatzen eta, sorpentzetan dut hortik zabizela egiten, gizarte arloko behar izanei erantzune emoteko. Zer pasetan da, hortik, jakin, hori da, mankomunitate eta euren arteko behar izan noiek kudeatzeko, bai gabiz, mediatzen eta laguntzen. Bai, zer pasetan da hor, kanpora joan berdirizela batzuk, orduan guri etorriakuz batzuk laguntzen, bai lekurin bat ezagutzen dugun, bisurin bat ezagutzen dugun, horrarte. Osea, gai honen inguruen enpreseagaz udaletxeak ez dugukin zelango komunikazioarik. Komunikazioa bai. Eta zen horabidetan joan da komunikazio hori edo ze helburu ez, enpresa konbentzi duteko itxidotzen gehogoten edo ez edo... Ez, horretan, berak badakitetan da bilen, berari dagoki gure gozo galdutu berari. Berari nori? Ezin dugu erantzun. Berari nori? Enpresa... enpresari galdetzeko? Osa, enpresak zetan da bilen, nik ezin dutut erantzun, nik esan dutut guzitan da bizen. Ba, ez aiztezu. Hori ba, esan dagoa. Laburpena, gizarte lana egiten dara eta ez inmobiliarialako proiektoren bat. Ez, inmobiliaria gazteko zer ikusirik. Inmobiliaria proiektua, gure esan, bigeretze, harik etxeak edo harik epizuek ez daite zer bilutu. Ez da bezebez egin da. Orduen udaletxeak egin duen berbea enpreseagazen horabidetan joan da. Esaten dutzu, koordinaketa zelan ikusten da, ze egoera dagoen, ze arazoa... Baina enpresak gizarte zerbitzuek azesteko zer ikusirik, niot.
uste dut, bia bat dala zuek bertan bizidan jenteagaz, eta beste bia bat udaletxeak enpreseagaz. Eta nik aldetzen dut bigarren bia horretan ez da egon harremanik gai honen inguruen enpreseagaz udaletxean partetik. Udaletxeak ez dugu ekin harremanik enpreseagaz gai honen inguruen. Udaletxeak enpresagaz? Udaletxeak enpresagaz gai horren inguruan ipini dauz mai gainean, pare bat bider, ni sartu nazenetik, gauzenetik hemen, nobe hemen nagoenetik, pare bat bider, bat ezin zen hasieran, segure zeurin etorri ziren ezagutzera, eta beste asunto batzuen, menak eta beste kontu batzugatik aipatu zen hori gaia bebai. Eta Aipatu zen gaia, egoera, agarre, eta euren egoeran eta kudeatzekoera. Eta gero, gu horrekaz, eta horren azaltzen jaki bebai, jakinaren gainean egon behar direz, ze euren lokaletan dauzen pertsona direz, eta guri dagokigu lemo astarrak direzen ninean, hori laguntzea, hori da. bai, ez nahi, galdera esan joan nolabide udaletxea harremanetan dagoen bertan dagoen bizitan jenteraz, por supuesto, dagoen ponetxo baietz. Hala nixin bako leukelako. Nire galdera esan, gai hau trateu deuen udaletxeak enpreseagaz. Zer nik entzun dotena da, udaletxea da bilela enpreseagaz negozietan izteko bizitan jentea, itxidiotzen egoten apurruek egorrek dauen jenteari. Hori ez da holan. Ez que guk ezin dugu hori egin, eure hartu deure erabaki bat, eta ja hori kudeatzen da ez. Ez duztezu haitzean. Aitzen dut... Badakit erabaki edala enpreseana, nabilena esaten da, udalak intenteu dauen enpresa konbenzi duten beste irten bide bat topeu arte luzetuteko epeak dauen jenteari. Bai edo ez? Ez, eure da bezkudeatzen, eta guk eure kudeatu behar daude. Bai, obviamente, zera pribaue. Horrekiez eta prozesu baten sartute dauz. Prozesu horrek epe bat dauz. Bera, udalak ez dekor gaitasunik. Obviamente, azken erabaki edala enpreseana, bakarrik nabil galdetzen, udaletxea saiatu den enpreseagaz apurtxu bet, holgetan... Zer pasatuko da nor, ez dakigu. Zelan joango dan kontu, ez dakigu. Bueno, zelan joango dan kontu, judizializatuta gau hori dano dakigu. Bai? Orden entzuten da zurrumurru hori enpreseaga eta udaletxea bilela enpreseagaz berbaz irten bideren bat topetako guzurre da. Bai, ez dakit nondik urten da hori zurrumurru, baina... Egoera da, nik esan dutxu da nuen. Pero ez dakiz ez zurrumurru, nondik zabaldu da, edo zer izan da. Ez hori bakarri izan. Argi geratu da. Orden udaletxeak gai honetan ez dabil ezer negozietan enpreseagaz. Ez da un negoziazio, ez. Vale. Berak enpresari dagokio kudeatzen dago, eta mugabizor, elkarlanean koordinaketan, handauzen biztanlei. Elkarlan hori da ikuspuntu sozialetik bertan bizi diren pertsonei beste irtenbidea topateko, edo elkarlan hori da topetako irtenbidea bat enpreseagaz. Eta guk ezin dugu horrez ere egin. Bide bat daro egin dutxu judizializatzeko kontu horretan. Bai, hori da gauze bat, eta beste bat da udaletxeak udal moduen bere herritar batzuk kalean geldituko dira ikusite intentetea enpresia konbentzi duten palo que sea. Hori izango da ja beste kontu bat torriko dana eta ez dugu udalak egin behar dagoen guzti egingo dagoela. Gero torriko dana zer, enpresia gaz berroita horretaz? Kepaz dakit nora gure dozu joan. Ez que ez doztezu erantzun argirik emoten. Dinoztezu aldi berean, enpreseagaz ez dauela SB, eta aldi berean dinoztezu elkarlanean zabizile enpreseagaz. Zer da elkarlan hori gauden? Esan dutxu zeren inguruan, ez noa repikatuten. Enpreseagaz elkarlana zeren inguruan ez doztezu esan? Bertan dauzen pertsonei, bale? Bai. Lemoako herritarrak direzen enean, laguntako, babesteko, hori? Bai, interpelo barik enpresea. Gauze bat da, bertan biziren jenteari esatea saiatuko gara topetan alternatiba habitazional bat, por supuesto, uste dut hori behar dala... Zer irten bide esan aldean hori? Zer? Muratzen baiatzu zuri, zer irten bide esan aldean? Zer irten bide esan aldean? Bere egunean enpresak ez esan zegoena, adibidez. Bloke horrik herrieri iztea, tratu beten bidez, edo nolako, ez dakit, teknizitzu batan sartu barik, bere egunean ez esan zeurien.
baina oin barriro entzuten danez herrien, udaletxetik zabiziela enpresea gazberbaz, apurtxu eta unkeseak desalojorrik atzeratuteko, zenik hori da entzun dutena, inkluso entzun dut 2 urteko epea. Orde, nire galdera zan, ia mai gainean dauzen horrik edo dira zurrumurruek. Ze hor epeak, ez marketan guk ez enpresa ja prozesuak berak marketan dauz, eta hori aspalditik datorren kontu bada. Jatungo duzu guan, nik baina beto. Aspalditik datorren kontu bada. Zein? Kaleratzea hori. Bai, eske nien nabil kaleratzea ningure, nien nabil esaten problematika horren aurrean udaletxaren lanildo bakarra dan zerbitzu sozialan bidez, alternatiba habitazionalak topeteak bizidan jenteari, edo udaletxak horretatik aparte dekon beste hildo bat, eta komunikazio kanal bat, enpresea zabalik gai hau tratetako, eta beste irten bide posible batzuk aztertuteko. Ya está. Bai, edo ez esaten gatxa besta, ba? Zer gehiago? Baien? Ez? Vale, listo. Eskerrik asko.